Xiruliruli. Honela deitzen da gaur erditzen ari garen programa berri hau. Xiruliruli. Eta bai, asmatu duzue, aldapeko sagarraren adarraren puntan dagoen txoriaren kantua da Xiruliruli. Eta gure saioan ere hori egin gura dugu. Bere kantua mundura ideratzen duten sortzaileak, artistak eta izaki argitsuak oroar batu gura ditu. Plato batean, ikusten duzue, kalean eta sortzaileon beharlekuetan egingo dugu Xiruliruli. Beti aldugun poesia eta askatasun handienarekin. Sortzaileen sustraira jo gura dugu. Sortzera eroaten dituzten bulkadetan arakatu eta beraien mundu ikuskera elkarbanatu. Bijoakizue beraz, zueri ikusle eta sortzaileok gure topa berezia eta geure saio honetan parte hartzeko gonbitea. Saio freskoa, saio zintzoa, sakona eta librea. Ongi etorri bada, hau da Xiruliruli, hasi dadila kantua. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren punta. Zoria zegoen kantari. Xiruliruli, Xiruliruli. nor dantzatuko ote du. soinotsu hori. Honela, txori bakoitzaren kantuarekin denak barnebiltzen dituen kantua egiten dugu. Eta honela egin gura dugu geure programa ere. Euskal artista sortzaile bakoitzaren kantua erakutsi, denon artean egiten dugun herri kantu orokorra entzuteko. Gaurkoan, Xiruliruli lehen saio honetarako Jose Azurmendi eta Alain Urrutia izango ditugu. Lehen atalean, Jose Azurmendi filosofo eta idazle handiarekin izango gara, Donostin. Ibilbide luze eta oparodun pentsalari jakituna. Bigarren atalean berriz, Alain Urrutia pintorerekin egongo gara, Bilbon. Artista kontemporáneo bizia, sortzaile gazte eta gosetia. Euskal intelektual handienetako bat eta sortzaile berri indartsunetako bat. Bata nagusia eta bestea gaztea. Batak berba du lagun, besteak pintxela. Oreka perfektua, beraz, gure lehen atalerako. Xiruliruli. Orioko artista estetikoak esaten zuen. Gizakia izatearen artzaina da. Artista berriz izatearen ehiztaria da. Artista ehiztaria doa kontzeptu berrien bila. Artista abanguardia estetikoa da. Eta gero gizarteak ibiliko dituen bideak zabaltzen ditu. Eta hori da, gure programan erakutsi duguna esateko beste modu bat. Gure programan artistak erakutsiko ditugu. Sortzaileak egiaren bila, gezurtero eta tramposo dabiltzan izaki bitxi horiek. Jose Azurmendi, 1951, Zegama. Euskal pentsalari handia, filosofo eta teologoa ikasketaz. Literatura eta, batez ere, saiakera idazle, oparo, nabar eta sakona. Beraganagoaz Xirululiren lehen saio honetan, geure oinarri izango diren sorkuntza eta artearen inguruan hausnartzen lagun diezagun. Jose Azurmendi, heldu gara. Aurrera. Apa, egunon. Egunon dizula. Jose, ni Peru naiz. Urte askoan.
Gauza bat Ederki pentsatu da. dut. Igual liburutegian egin dezakegu? Bueno, orduanara joango gara. Vale. A ber, Leku berezi. bai. Eta lehenengo galdera oso zuzena da. Zerk bultzatzen du gizakia sorkuntzara? Gizakia da izaki bat, bere joeraz ez duena onartzen bere aurrean emanda daukan mundua bere horretan, bezik hori eraldatu, transformatu egiten du. Eta hori egiten duen bitartean, bi gauza egiten du. Alde batetik, bere izaeraren espresioa sortzen du, artea hori da, sorkuntza hori da, baina une berean, hau komunitatea sortzen ari da baita. Hori dantzan eta oso garbi ikusten da. Baina arte guztietan eta erlijioan eta zientzian hori denarekin guztien da. Orduan, ez dago ezer edo alderantziz esan daiteke denak bultzatzen du gizakia sorkuntzara. Ez du ezer onartzen bere dagoen horretan, bezik eraldatuz bakarrik norberarena bihurtzen du, bereganatzen du gizakiak. Orduan, gizakiak sorkuntzaz, hain zuzen, mundua sortu egiten du, ez da dagoena, eta bere burua sortu egiten du. Baina hori da, hain zuzen, bere izaera propioa. Berezkoa. Bai. Filosofia bera sorkuntza bezala kontsidera daiteke? Nik uste, nik berezi egingo nituzke. Daude sorkuntza batzuk direnak, baita ere personak egiten dituenak, bere burua nolabait mundu honetan kokatzeko. Eta hori da, batez ere da, artea, ipuia, mitoa, literatura, eta erlijioa ere bai. Mitoan sartzen dut nik erlijioa. Normalean, ze erlijioa da mitoa gehi, ritualak edo rituak, eta hori da. Hori da gizakiaren razionalitate tipo bat da. Eta gero dago beste razionalitate tipo bat, nolabait, gizakiak berak egin duena, edo bere aurrean daukan mundua horren autokontrol bat edo lantzen duena. Eta hori da, eta beraz, konzeptuen mundu bat da. Ez da literatura eta bezala simboloen eta irudien mundu bat, artea den bezala, baizik, hau da, konzeptuen eta zenbakien, eta hauek ere simboloak dira, estriktuki hartuta, baina beste maila batekoak dira, eta mundu horretan sartzen dira zientzia eta filosofia. Hauek ja kontrolaren adarrak dira, besteak ez bezala. Eta hain zuzen, kontrola izango litzateke. denak dira, razionalak denak dira, baina bat da razionalitate sortzaile bat, mitoan, literaturan, zineman, erlijioan eta dagoena, eta bestea da nolabait razionalitate kontrolatzaile bat da. Arimaren garatzerako 3 bide klasiko daudela, ezta? Filosofia, erlijioa eta artea. Bueno, zuk zertan desberdintzen dituzu? Nik artea, nik filosofiak badauka hortik baita ere, baina aparte ipineko nuke. Nik ez nuke ez erlijioarekin, edo nik mitoa maiteago dut esatea, erlijioa esatea, baina ze mitoa zabalagoa da. Ez dago erlijiorik mito gabe, baina mito asko dago erlijio gabe. Ez dago ritualetan eta ritualei lotua ez dago. Eta batez ere Euskal Herrian eta Mendebalean batez ere erlijioa esaten denean, guk ezin dugu oraindik gainditu gure katolizismo radikal eta txar bat. Eta da, beti erlijioa esaten dugunean, beti ulertzen dugula dogmari, zuzenbide kanonikoari, eta beraz, razionalitatearen forma ez erlijiosoei lotutako erlijio bat. Hori da, hain zuzen, Europan garatu dugun erlijiositate tipoa, eta azkeneko mendeetan, garatu dugun erlijiositate tipoa. Beraz, nik arteak ere maila diferenteak dauzka. Pintoreak azkenean kolorearen esentzia bat bilatzen du, jakiteko kolore berdearekin nik ze posibilitate dauzkat, hain zuzen niretzat berdea esentzialki hau eta delako, beraz posibilitate hauek eskaintzen dizkit. Baina, beraz, razionalki kalkulatzen du, baina berak sensibilitatearen forma batekin, kolorearen eta ikusmenarekin lan egiten du, eta poeta batek hizkuntzarekin eta mundu simbolikoarekin eta beraz lan egiten du. Horiek sortzaileak dira, eta ez dira, barkatu, ez dira beste ezer. Sortzaileak eta alde horretatik sortzaile libreak dira. Filosofo bat sortzailea da, baina ez da sortzaile libre bat. Filosofo batek daukaia objektu bat, hain zuzen, poetak zer egin duen begiratzen du,
zer egin duen pintoreak edo zer egin duen zientifikoak batez ere, eta hor hasten da orain hori nolabait konzeptuatzen, konzeptura ekartzen eta razionalizatzen modu berriro kontrolatzaile batean. Horregatik, filosofia, kreatzailea baino gehiago da, kreatzaileen analista bat. Gertuko diteke pintore horrek ez kontzienteki hautatzea Kasi berdea, inoiz ez, horia. bera ez da horren kontzientea, hain zuzen, horregatik etortzen da gero atzetik filosofoa, berak egin, dantza egiten dugunean, inork ez du pentsatzen nola egin behar duen, orain pauso hau, gero pauso hori, baina ikasi horrela egiten da, ez da. Baina honek bidea ematen dit baita ere, gu gaur, 21. mendean, ez gara bizi espontaneitate hutsaren munduan, baizik, bizi gara ja kultura oso nahasi elkarlotu baten munduan, eta orduan, gaur pintura ulertu nahi baldin bada, barkatu, baino estudiatu egin behar da. Ez da aski joan, begiratu, eta etxait gustatzen, edo galdetzea beti egiten den bezala, bueno, eta horrek zer esan nahi du? Horrek ez du ezer esan nahi, zuri ezer esan ez da dizu. Baina zu prestatu behar duzu zeure burua, horrek zuri zerbait esan aldakizun. Gaur, ezin da joan naiboki edo infantilki ikusi eta ez, bueno, ipui tonto batzuk dira, bueno, tontoa zuzera, ipui horiek ez. Zer gertatzen da arteak, ez da? Arteak edota filosofiak ere bai, ez badu jendartean eta jendartearen bizitzan eragiten. Bueno, bi oker gertadakiguke nik uste dut honetan eta bata, eraginaren eta sozialki eragile izatearen obsesio bat edo amorru bat daukagu, nik uste dut oker bat dela. Artista bat ez dago eragile bat izateko, bada, hor egotearekin bakarrik eragilea bada. Bigarren, honekin lotuta dagoena, eta da, eragile masiboa izan behar du. Gizartearen barruan, gizarte guziari eragin behar dio. Nik uste dut ez, nik uste dut musika ez dela mundu guziarentzako, eta ez da adin guzietarako egiten. Eta gaztetan behar bada rock gustatzen zaizu, eta geroago ez dakit zein, baino ez derrigor rock bat. Eta orduan, adinak daude, gizarteko taldeak daude, eta beraz, ezerk ez du izan behar guztientzako. Eta nik uste dut arteak ere ez, eta erlijioak ere ez. Behar bada beste oker bat gure artean dagoena da, denak denentzat izan behar duela, erlijioak denentzat balio behar izan duela, eta nik uste dut, jende gutxi batzuentzat, adin batzuetan, egoera batzuetan, gaixotasuna edo nahi duzuna, alegia, galdera sortzen denean, edo bilaketa sortzen denean, orduan da interesantea erantzun bat, bai erlijioarena edo bai artearena. Baina zu galdera eta bilaketa edo sensibilitatea ez daukasunean, ez dago zergatik, ez artearen gandik, ez erlijioaren gandik, eta ez literaturaren gandik zergatik itxaron, zuk zeuk itxaron ez duzuna arek eman egingo dizuna. Ez dizu ematen. Eta ongi dago ez ematea. Klasikoki ze iraultzaro aldaketa eman da arteak eta filosofiak eraginda? Iraultza personalak askotan eman dira. Bai. Eta nik uste dut iraultza kolektiboak inoiz ez arteak, ez erlijioak, ez zientziak, iraultza kolektiboak beharrak eraginda gertatu izan dira gehiago, konflikto situazio sozialetan, ekonomikoetan. Gertatu diteke iraultza personal batetatik, eroain batetatik irtenako sentsibilitate batek bultzatu izan da, iraultza kolektiboa. Hori erresago da ulertzen ere hori ematea. Alemanian denbora asko eman duzuzuk, ezta? Ezagutzen duzu, zer daukate estetikoki ezberdina alemanek ero, hainbeste pentsalari handi, artista handik sortu izateko? Nik uste dut, Alemaniak edukituela hori oso positibotzat daukat nik luteranismoa. Protestantismoarekin Alemaniak bere burua behartu du, nolabait eredatuta zeukan tradizio erlijioso bat kuestionatzera, eta beraz nolabait baita ere razionalizatzera, eta beraz aldatzera kate bat bihurtuta zeukan. Gauza bat, askatasunaren bila nolabait mugitzera. Eta horrek ez du bakarrik mugitu kolektibitate erlijioso bat edo eliza bat, baizik nolabait dena mugitu, dena
hasi dira dena kuestionatzen, dena eta norbere burua ere bai. Nik beti esaten dut, Alemaniak Lutero eman du, baina Freud ere bai. Freud ere fenomeno berarena da. Azkenean, geure barnearen, ikerketaren, araketaren lana da. Eta beraz, hori da, hain zuzen, Alemanek modernitatean subiektuaren analizia edo esaten hori Kantekin hasita asko egin dutena da. Beraz, iraultza religiosoa egin dute, baina koinziditu du Alemanian baita ere nazioaren batasunaren nazio arazoarekin. Hain zuzen, beren estatu formaren eta beren batasunaren ereduaren bilaketa horrek asko mugitu du pentsamendu alemana, literatura alemana ere bai, eta asko ikasi dute elkarren premietatik eta elkarri lagundu behar izatetik. Bueno, nik uste dut, gero alemanek bi mundu gerra galdu dituzte, suerte handia izan dute biak galtzean, eta horrek ere asko ikasi arazi eta irakatzi die. Beraz, gaur herri privilegiatu bat da, hain zuzen, esperientzia oso gogor batzuk egin dituelako, asumitu dituelako, autokritika bat egin duelako, bere buruarekin oso kritikoa delako, eta beraz, eta bilatzaile bat, herri bilatzaile eta langile bat da, harrigarriraino. Orain gaur egun ere esango gaur egun ere. Nik uste dut, protestantismoak familietan sartu zuela Biblia irakurtzeko ohitura. Eta orain ez dute derrigor Biblia irakurtzen, baina familian irakurtzen jarraitzeko ohitura horrek asko ematen die. Familietan, afalostean ordu bete, 2 ordu irakurtzea, nahiago nuke guk ohitura holakoak izango bagenitu. Alemaniarrez eta beraien kulturaz, eta orain euskaldunez eta beraien gure kulturaz, esan dezagun ez da? Alderaketa nabaria ikusten duzu? Bai, oso diferente da dena. Guk ere badaukagu privilegio bat behar bada, nire belaunaldiak hobeto sentitu duena, zuenak baino, barkatu gazteok, baina guk gaztetan bagenekien lurralde desgraziatu batean bizi ginela, sistema politiko kalamitoso eta negargarri batean eta naskagarri batean bizi ginena, eta beraz bilatzen genuen derrigor bilatu beharra geneukan beste zerbait. Hori guri erregalatu egin zaigu. Alde horretatik, nire belaunaldia behintzat, privilegiatua izan da, ez zeukan zergatik hasi deskubritzen, ez dakitze munduko injustiziak edo hain evidenteak ziren, zeguk ez genukan asko dudatu edo bilatu beharrik eta, bueno, nik uste dut oraindik ere abantaila hori asko gelditzen zaigula. Osea, nik irakurtzen badet, gaur egunkarian irakurri dut, Parot doktrina, Estrasburgok atzera botatzen baldin badu, ingenieria teknikoa edo juridikoa edo egiteko prestagoela Espainiako ministerioa. Bueno, horrelako gauza bat irakurri eta gero, euskaldun bat oso situazio honean dago esateko, bueno, badoa zela nahi duten tokira, zeguk ez dugu bide hori egitu nahi. Alde horretatik, euskal munduan bere kontzientziaren askapenerako oso egoera honean dago, nik uste dut. Eure kulturan dauzkagun elementu asko, nik zergatik maite dut esate baterako erlijioa esan ordez mitoa esan. Nik mitoan sartuko nahi nituzkeelako imari, Euskal Herriko tradizioan, gure mendietako tartaloak eta nik haurtzaroan oraindik entzun izan ditudanak, normal, gaur zailago da. Familietan telebista sartu denetik, gure etxeetan ipuiak kontatzea, uste dut gutxitu egin dela, edo erabat galdu egin dela. Nik neure haurtzaroan, ipuin hauek entzun egin ditut etxean, zut ondoan, normal. Eta beraz, ni horrekin hasitakoa naiz, eta badakit hori unibertso bat dela, mundu bat dela, eta oso mundu polit bat dela. Eta oso, zorkuntza haundi bat erakusten duen mundu bat dela. Eta hori, niretzat, mitoa da. Eta mitoan bizi gera. Logikaren barruan ez gera bizi. Zientziaren barruan ez gera bizi. Zientzia erabili egiten dugu. Baina mitoaren barruan bizi gera. Poesiaren barruan bezala eta artearen barruan bizi gera. Norbanakoa orduan realitate pertsonal eta mitologiko batean bizi da. Mitoa bera razionala da. Eta oso zaila da, nire ustez, oso zaila da jakitea horren razionalitate forma horiek zergatik diran ura bezala. Ura materia da, baina ez da harria. Materia da, baina likido da, beste mugimendu posibilidade batzuk dauzka, harri batek ez dauzkanak.
Eta razionalitate likidoagoa. Razionalitate likido bat da. Eskerrik asko. Horixe da formula egokia. Bai. Hizkuntzetaz pentsatzen hasita, zenbat eragin du hizkuntzak gure pentsamenduan? Hizkuntzak erabakitzen du azkenean gure razionalitate tipo guztien bizitasuna hizkuntzak erabakitzen du. Hizkuntzaren barruan ematen da beti razionalitatea. Pintorea ere bai, hizkuntzaren barruan ematen da, naiz berak ez duen konzeptutan pentsatzen, eta hizkuntzan ez duen pentsatzen, dantza lehen esan dudan bezala, razionalitateaz esan dudana hizkuntzaz esan liteke. Hizkuntza razionalitateak daukan tresna hizkuntza da, edo alderantziz esan liteke, hizkuntzan ematen da razionalitatea. Azkenengo gauza bat, eta orain entzuten duzunean xiru-liruli, zer datorkizu gogora? Lehenengo esan duzunean xiru-liruli, Gandiaga etorri zait. Bai, Gandiaga etorri zaizu. Ze goeratan ero orokorrean Gandiaga? Gandiaga bera nola bizi zen, xiru-liruli, naturan bizi zen txoria, kreatzailea, ura zan txoria. Mendian eta bizi zena, eta gainera zentzua zeukena, naturaren zentzua zeukena, ez dakit nundik. Udaberria eta eguraldiaren eta zentzuri bizitzen zuen, harri-garriro, ez dakit, animaliatxo genial baten moduan. Beno, Jose, hau izan da gutxi gora bera dena. Eskerrik asko, Baskariak endu dizuet. Ez, guk zuri agia. Sorkuntza batek izan behar du zerbait ulergarria. Sortzailearen eta hartzailearen artean komunikazio bat eman dadin. Baina eta sorkuntza batek zeozer hausnartu edo sentiarazi nahi badu, izan behar du bere alde apurtzailea, desberdina, zoroa eta freskoa. Alain Urrutia, 1981, Bilbo. Pintore gazte eta gosetia, artista euskaldun eta urbanoa. Oparo dabil azken sasoietan, munduan han eta hemen erakusketak egiten. Arte munduaz eta sorkuntza prozesuaz berba egiteragoaz bere estudiora. Heldu gara, Alain Urrutia. Bai, aurrera! Hombre, Alain! Zelan zabiz? Ondo. Aspaldiko. Dando? Ondo. Zelako leku polite dekozun, Oin egia esan nahiko garbi dau, Nahiko garbi dau? Bai. Egitotena da, erakusketatik erakusketara resetea moduen, ez? Bai. Neu justu dau, nahiko gauza beren lekuen. Vale. Ez etor zarelako, Baizik eta... Ez. Hori ezen duen esan berrari. Ez da zugaitxik daia. Bueno, hemen da beharritoten leku, ez? Hemen orduek eta orduek sartun da. Sartuko dozu, ze pintau, ezen aldi zen? Zenbat lekutara joan zara? Askotara, kabuko urtien askotara, ez? Inok ez usten esango... Hainbeste buelta, mono zen dut. Bueno, guzture, begero be pinte beha da, ez? Ez da bakarri piajetea. Orduen, pintetan hemen sartu behar die orduek, ez? Esaten zaben kritiko batek, ez da, pintore batentzat importanti edala lenguaia bat, estetika bat sortu eta horri jarraitzi, ez da? Gero, ikusleguek ezagutu daizen, ez da? Representatibo izan daiten. Zuk hori sentitzen dozu, aske zara zure estetika honetan, ze puntura arte jarraitzen dozu ero apurtu zein kedozen momentutan? Ni jenteak preguntazteneaz, zehaitik ez dutezen firmetan kuadroak, jentea esatzen, hostia, ez duzuz kuadroa firmetan. Nik laudekotena da, edozein artistan lanak berak badakarrela ja firma estilo horren barruen, ez? Orduen, askatasuna kanbizetako, erakusketatik erakusketara, aldie badau bere inok ez dut esango, ez?
baina egie badabe, akauen norbera gusture da bien lekuen dabilela, eta gusture baso zure lekuen zetako muiduko zara, ez? Bai, horri egiten zara. Osea, bai egiten dugune da, beste hainbatera jo, igual probetako. Eta orduen horrek Gero mutazio bat ekarriko da. apurke, hori da, mutazio bat ekartzen daure, ez? Aldaketa minimoak, ez? Nik grisetan pintetan dut, baina igual egun beten gurote proba haue koloretan pintetea, baina koloretan pintetan badot, seguramente nahiko grisi izango da ni pintetauten kolore hori. Orduen jenteak esango bastea, ez, oin hasi da koloretan pintetan, ez, baina enaziko fosforitoak pintetan, hori esango zuten, ez? Aldaketak modu natural baten emoten dire, normalean norberetik egiten dalako. Da ordu norberetik urtetan dan edo zer, norberan filtroa pastan badau, hor dau. Bai, espadau beste batentzat espada zu egiten. Espada enkargo ziten dan zehaz, bueno, eltzan momentu eta enkargoz bestu zule egiten, ez? Ez topetzan ninbeaganik enkargozko lanik. Espada. Seinale ona. Jateko espada, bai. Kontu da, artista bat, bere artetik bizi bada, bere arte horrek jaten emoten badotxe, diru hori ia nondik urtetan dan, ezta? Bueno, historikoki diru euki daurenak erosi daure artea, ez? Bueno, ni petzat akauen artea danontzako dela, eta batzuteko hori, aukera hori, arte hori erosteko. Artetik biziteko modu asko dauz, ez? Topetzen merkatutik bizi behadanik, ez? Beste kritika bat askotan egiten dena da, ostia, merkatuen basabiz, eta galeriekaz basabiz, da zure buru esaldu dozu, eta orduen estilo hori ez da zurie, baizik eta komertziala zara. Holan, oiela eta 6 urte pinteta da, bai harin jautik bere pintetan ebi izenaz. Eta ez dut jakin izen, holan pintaute erakusetak iteko aukera aukingo naunik. Bai, zu jarritu dozu zer. Eta ibi izenaz bestelako lanetan bere ogia atateko, ez? Beste kontu bat, igual hemen. Ikuspuntu bat hor gogorarazi doztazu Picasso, ezta? Zelan esate ban inspirazioak beharrean harrapauna zala, ezta? Berak beharrean dino, baina ze parte dan jolas eta zen nik zu beharrean zintzen zara? 10 ordu ditotez hemen edo 12 ordu ditotez pintetan, eta ez tegot sensazio bete, ostia, beharrean hau eta ia amaitxuten den egune. Hori da jakin behar dana, ez? Zelan bideratu norberan bizitza, gusture zauzen hortik ogi atateko. Pasioan kontu da. Orduen, pasioak egiten dagoena da, lana, atzegin bihurtu. Eroangarri zein, ez da? Ata dikune ez bat. Tasa bat. Bai. Gaur egun, komunikatiboki eta dan hainbeste lantzen dan sasoiotan eta aukin behar dozu zure weba, Facebooka, Twitterra eta hortik aurrera gurozun danak, zuk uste dozu hori zeuretako, artista baten dako, ze esperientzia deko zu horrekin zuk? Berez, ukin badire, ez dakit, nik esan dutzute, ukin badire, akauen beste esparru betalako, norbera lana bezalduteko, baina egi esan, estopetzetan lana hortik altaten danik edo behintzen diri, jata pasau, ez? Igual, lana zuzenean barik, zuen lana segi duten daurenak igual kontroletako apur bet, edo elkarrezta bat egiteot zuenean, edo galeri bete gure daunean zuta zeusar jakin nora jo, eukin behar daure, ez? Da web horri aldea nintzako da, eukin behar dana. Jentea ezetute sortzen da lana, edo jentea ezetuteak dakar lana, ez? Komisarioetako bat ezetute dutena eta lagun handie bihurtu dana, edo kritiko bat oine lagun handie dana bere, tabernan ezetu izan dutez, ez? Eta zelan, erakusketa bat ikusten joan, erakusketa hori gustau ez, da tabernara joan, da orduen trago hartute zauzela, da, ostia, esposioan nozela, da bai, da jatzu gustau ez, guazen trago eta hartuten. Tabernina esan dozula zozer eta igual kolakautxo bat eta bikostar zure lako zozer, ezta? Eta gozen, bai? Bueno, zupe bai, Bai, horrek hor dauz. Eta zatxuluek edeko zuz.
Bai. Kolakaue, etxeko kolakaue. Zutzako handie. Ah, vale. Epa, zuilu edeko? No me jodas. Emi zuten. Zera zuilu edeko la hostia. Hostia, hola niri behar bere. On ne peut pas là. C'est triste la vie de l'artiste, eh? Tasa bezu lueka, ez? Ez gara txarto bizi. Prezizua mendeko, ez dugu esango. Honek gogorazten duzta, gain egiten da benien, ez da, artista orokorrien askotan neurrietatik urtetan da, ez da? Zein zentzuten? Neurri, kontzeptualak erosen daigun, baina neurri sozialetatik urtetan da, ez da? Es que no se le entiende, hostia. Bai. Hostia, ez que niri gustateat arte klasikoa, eta gaur eguneko arte garaikidea eta estotu lertuten da orduan ez date gustatzen. Hori da horretik txorradak, ez? Eta horregoan Piero Mantzonek esate ban, ez? Horrek esaten da bienak arte klasikoa gustetan dakila eta arte garaikidea ez dakila gustetan, edo arte garaikidea ez da lortuten, horrek puta direk ez tekorie, eta areke hau, espadire kapasak euren denporako artea, ulertuteko kapasak espadire, estiri izango kapasak, aintzineko artea ulertuteko. Eta bestetik bauan, Tarkovski zineastea, ez? Da Tarkovski esate ban, ez? Interesante da la jenteak ez ulertutea zer pastan dan artelanetan, ez? Beran zineari kritika asko jotzi izan eta beti esaten zaurien, ez? Ostia, ez da ulertuten. Beran zinea ez da ulertuten, ez? Eta ez da esan. Ez da ulertuten, ez tozuleko ikesi, ez duzulako hausnarketarekin edo nina zelako kriptikoa. Eta orduan beti izaten dauna da, bestean falloa dela. Eta orduan, artistea ez dela arduratu behar ulerkorra izetea gaitxik edo izeteko. Baina ezin dela arduratu kontrakoagaz, bez? Ezin dela arduratu kritiko izeteagaz, ez? Norberakin behar da, norberana, eta batzuk ulertuko dara, eta ez da ulertuko. Da hori da batzuan garrantzizuena, ez? Ulertutea tresnak eukin behar dila, gauzak ulertuteko. Eta orduan batzuan zine experimentala mierda, eta ez duz ulertuten, edo ez hauz prepareta hori ulertuteko. Osa, zen gutuzena, ez dutze kritika bat iten kritiko izete horreri, ez? Baina batzutan klabeak emon bar dire bere, ez? Bai. Hori izan Tanizaki, Keizparen gorazarrea. Hori izan japonesen estetikan eta ez dauela zetan dana erakutsi bier. Erakusten duzun partie polite bada, misterioan izten dan beste dana, zure gogoak egiten dugu Beste dana. Hizkuntza, beste lenguaje batekin, baina analisi estetiko bat egiten dugu. Japonesana, koskutan den egin zabaina euskaldunena moduen. Hori da, otizak egiten dugu kosketan den eta Tanizak egiten dugu besti. Bai, estetikoa eta da kulturala, ez? Europan dauen artea, gure arrabasoek indakotik hartutako zozer da. Eta modu natural baten, ez? Gero, badau lehen aipatu dugu, ez? Internet eta horrekin dauna da mundue zentzuten globalizau, ez? Parte honateko eta parte txarra bere, baina esan dutuzena, oin nipak eta Afrikan zer egiten dauren, gaur eguneko artisteak edo Ameriketan zeiten dauren, edo txinoak zeiten dauren. Baina lehen aipatu oso Picasso eta honetanak aipatu osunak, horre behioten zen Afrikara euren ekarpenak harten gero, ez? Edo musika... Geratzen, gogen, unzama. Hori, gogen joan zan kasi putetan eta han gatu zan guzture. Ez edo, hola txik izan zan, Baina musikan bere emon dire, ez? Zenean kortatu hasi zanean, ostia, eurekin dako zeuzer da, Londresa joan, entzun, ekarri, eta dana dire persinuak, eta esango daure, ostia, Fermin Muguruza persinuak egiten dauz. Ostia, Fermin Muguruzak indauen ekarpena musikari gurean, internet barik, orduen parte bizek badauz, ez? Globalizazioanak eta... Bai. Jungo gara bera igual? Galeretara? Erakutsiko zut beko parte, bai. Bai.
Ni kolaka berumut, da espada. Bueno, hori besti igual ez. Hau da bestia. Lehen komentan egoaren, ez? Justo honek dire arkorako preparatu esan dibujoak, ez? Hola inongo dire, pintzakaz. Hola, Berton, enmarka barik? Enmarka bari, bai. Ze guztazte papela eta ikustea papela, ez? Dibujoak holan imintotezen, esaten moduen, ez? Politiko moduen imintotezenan, dana bat iten daurenean kapitulu bat dire, ez? Orduen kapitulu hau izango da Pieta. Eta orduen da Pietan inguruen indako irakurketa garaikide bet, ez? Kristo kuritzen zetu iten daurenean, hilten da, eta orduen hor dau beran amagaz, hildako semiegaz besarkatute, da hori da Pieta moduen esetuten dugun, ez? Momentu tragiko beten barruen dauen intimidade momentu bet. Orduen, aiztu iten dugu hilde dauela semie, eta hor bueltatuten gara ama eta semie edo semie gaztia saneko garei horretara, ez? Orduen kasu honetan nik egiten da, irakurketa bat erliginotik hasike, nahiko ikonoikoa izen delako arte munduen, eta orduen horreiki dago ama ergina bat. Gero beste batzu behar da, esatateko hemen daun Nietzsche, Nietzschek akatuten dau jainkoa, hori da. Eta gero momentu beten sorotuten da, eta sorotuten danean hau da irudi, ez? Beran ama semie jagoten sorotute dauela. Eta orduen da bestelako Pieta bat da, ez? Bai. Irakurketa hori. Beste kasu honetan esateko da, Madrilen egozana 29S. Okupa hori kongresu da kristuak hosti konsiela. Da orduen kasu honetan pastan dana da, ez da ama bat eta ez da seme bat, bai erudien, bai agertuten dela, holango... Simbolo hori moten da. Eta foto ikustu zuen, ez dute zara, inguruen dagoen danagaz eta horretan zentetan zara, ez? Erromatarrik ez dago zango gondun, ez? Horre, poliziagaz ez dute zara, ez? Poliziak indago hori, baina momentu intimo moduen ikusi gara... Usan, bai. Ongixe da lokala, Bai, hau da azkeneko leku ikusi beriko kinduzune. Eta hau dau sortze prozesuen. Bai, hau da justu aldizkari baterako induten lana, ez? Da horretik kamare hemen kontu da, honek dibujoak estila joango esposino betera. Honek aldizkari betera doazela, da orduen diren neurri diferentetako dibujoak eta bata bestean ganean montatutek eran irakurketa sortzen da dibujoen artean, ez? Da horretik nabil fotoak ataten dibujoak montetan dute zen bitartien, ez? Amaitxu bari dau, ganeko dibujo amaitxu bari dau, eta, hortan nabil. Bueno, Lain, eskerrik asko, gaurko goiz emankorreta interesante honegaitik, oso gustora egon gara. Seguri. Eta hurrengoan bepuetako gara. Oin, jun aurretik azkenengo galdera bat. Zuri, ziru-liruli entzuten duzunean, zer retorten jatzu gogora? Jo, berez, txikitako akorduek, ez? Hori, pentsadotanak bizi zen dugule eskolan, kantuen, bata bestean ganean, montaute kantu eta, ez? Batzu beste zen kantetan, da ostean besteak sartzen zirean. Klarokotena da, nire lanean hori moten dela, ez? Holango ziruliruli bat, ez? Montetan dela, bata bestean ganean montetan doazek holango geruzak montetan direla, dana bat iten dorela non eta erakusketa baten. Eta hori da nitzako ziruliruli. Terrible. Ziruliruli. Sortzaileen inguruko programa bat. Eta nola batuko ditugu? Dantzariak, eskultoreak, bertsolariak, idazleak, musikariak, pintoreak. Zelan ekarri saio batera beraien indarra, beraien argia.
Han? Bizarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Artisten programa bat, norako eta telebistarako. Eta zer da telebista? Ez bada, ispilu bat. Egunak argi, gauak ilun, baditun zenbait egun. Bizarren hautsa begian. Kontxo, eta horrela, Oteizak esaten zuen, simetria tontoen errekurtso badela, ezta? Gantzarainen moduko bigote bat utziko banu, agian. Itxaron, niri ari altzatzaizkit berbetan. Ze... Hemen ez dago ez inor, Patillak, bai, patillak, ez... Gauza desberdinak, bai, ez, sakonak, ez, azalean geratuko gara, barruraino helduko gara. Azpeiti arbi joan ziren Donostira, batek ez zuen sekula ikusi itsasoa. Eta heltzerakoan, esan zuen, motel, ikustaldek zenbat urtzioken. Eta besteak esan zion. Bai, da azpilen gehioziok. Bueno, baina barra ere egin barko da, ezta? Cantinflas. Inflatzaile bat. Cantinflas. Jackson Pollockeri galdetu zioten zuk nola dakizu noiz amaitu duzun kuadro bat pintatzen. Eta berak erantzun zuen, zuk nola dakizu noiz amaitu duzun amodioa egiten. Errekaldian lizarra, ari begira izarra, euskera salbo ikusi arte, ez dut moztuko bizarra. Sorkuntza bakoitza aldaketa bat da geure bizitzan. Eta aldatzeko, zerbait berria ereiteko gugan, atzetik geneukana apurtu behar dugu. Simbolikoki, apurketa horren eragin sendagarrian sinesten dugu. Orain, beraz? Apurtu!